Kaixo, Aitor Makatzaga naiz, eta oi, irakaskuntzako gaitasun digitalako bebi bilbide honetan, bigarrengo ataza 5A izangoa, adimen artifizialakin lehen indeun edukioi aldatu, personalizazioako berzio desberdinak, izan laizke zabalagoak, izan laizke simpleo, sakono, ariketakin, biharren arabera. Nahi kasuntan pentsatu deuna izan da, segurtasuna eta arriskuan gairako, arrisku horiek lantoki desberdinetako egokitzia aurkezpenetan. Bai? Eta idealki gaine, behaiek praktiketan landuko benakin lotuta. Vale. Horretako lehenik eta behin, bai? Nunbait berri izan dugu adibide bezala eskatu izkiot, txat GPT-i zezki, baina, leheno indeten lanan arira, bai? Esan dut nahi ditula sortzia alternatibak aurkezpenentzako testu bezala. Ze mailetako ikaslientzako, ze ziklotakoak dian, baina nahi ditutela iruzpalau alternatiba leheno indun lantokiko arriskuari gain, beste eszenategi batzuk kontemplatzeko, beste gai batzuk lantzeko. Eta, esker batien eman dizkit, embalaje eta enbasatu automatikoko planta, gero robotakin pintatutako beste fabrika bat, logistika banak eta robotizatua daun kasutako zein dian arriskuak eta segurtasun neurri dauen, daula eskema simple batzuk azkarrian. Gero aurkezpen egiteko datu bezala, abie puntu bezala ibiliko ditugunak. Eta hemen, energi berriztagarrian plakak odanaldako automatizatuki sortzeko planta bat. Eta, esan dit, aurrago jarri, esparro desberdinak ikutzitula honekin, da zen nahiko nuken, o komparatibat, esan dutez, beste lau bat nahi ditula. Beste lau gai. Eta, hemen zeteu mekanizatu taller automatizatua. Gero, EMS montaia elektronikoak ateian planta bat, laurotegi automatizatu bat, funtzioen molde robotizatu, horrekin ja nahiko izan ditut, bai? Baina lehen indeun bezala, honekin edukiak halko nituzke garatu, bai? Adibidez, nahi gustatu zaitenen bat, hartzaldi bat, adibidez... Eta hemen jarriko nioke, gehiago garatu nahi baldin bat. Eta hemen ja golpetikan, da 5. puntu nahiko modu eskematizatuan indazekana hemen, bai? Asko zehatzago, zehaztasun maila handiagoakin indu, bai? Oia, sakondu nahi baldin bat, azkenean testu hori, honek proposatuko edo bestela aurkezpenak iteko ni biltzen nahi naiz, Canva edo Gamma, bai? Horrena izango litzake orduan, leheno hemen baldin bakat Canva, hemen sortzeju naiz azera batien hausan ninun aurkezpena, eta gero horrei berzioak eta izkilot, bai? Montai elektronikotakoak, logistika robotizatua, enbasatu automatikoan berzioak eta etzeko zertiot, bai? Falta zezkiten gaietako batekin landu eskeo, zer izango zen.
Ba igual, orduan izango nioken izango zen. Vale. Ba, aurreko nindeten bezala, hasi berko nuke, kanba adimen artifizialakin, klikatuta, niretzako diseinatu, aurkezpena, bueno, hau lehenoro gore jarri izan duet, edukazio. Irakaskuntza esan nahi berdet. Eta ze iraupen, ba, 5-15. Hemen zateat ze aurkezpen iteko, eta mendazkat kopiatua, ba, adibidez, izango litzake, hauxe. Bai, farmazeutika automatizatua. Bai, ba, esango jat orduan. Horren aurkezpen egiteko, bai. Bueno, esateit denbora berdula pentsatzeko. Aurreneko gauza inguna da eskema bat o gidoi bat aurkeztu. Gero hortan nahi da, ja. Bai, nik alko nukena aldatu. Bueno, hemen azaletik nahi nahi esplikatzen aldaketa hauen nola izango liake, baina ez dela bintzat. Bai, hemen bakoitzien ze testu saldukoa nola proposatu, bai? Bueno, ados baldiman hau, bestela hemen zerbait aldatzeko eskatu urko nio, no? Eta esaten jat, sortzeko diseinu bat. Ba. Itxoen berko nuke. Bitartean gaman, ba, bueno, ibilineten aurkezpen bat hartuko nuke. Nik hemen adidez, bikoizketa bat iko nuke. Ba, kopia aldatzeko. Testu hau kopiatuko, bueno. Eta hemen kasuntan gaman, esan berko nioke agentiai, aldatzen etela. Aldata guztize, testua aldatuko etena da hau, beste jarrikat. Bai. Orduan. Honean, ja. Vale. Ba, hoxe, eniz eskatzen gai berri honen inguruan iteko. Vale. Bai. Kanbak indizkit. Bere aurkezpenak, ez da? Vale. Hemen, momentu batian, probain dezake lehenu ibilietan zendu bat hau adibidez hause ibiliri esango jot haber iteian horren diseinuak bueno hemen jaldatzen nahi zait bai, eta hemen jartzei, ja, plantas de función y moldeo robotizado. Bai, bueno, ordazka irudiak hori egokitu ditu, eta gero guztiotan, vale, hau, agente hau,
txiko nuke. Eta, bueno, hor dagat esatia, beste erate idazteko gramatika, ortografia den aldatzeko. Hemen, luzatu testua o moztu. Eta, esango nioke, moztutzeko. Bai. Vale. Bai. Iritu zaite ez dutela diseinuan zeakin, pixkat, behar nahi du nahi. Baina, bueno, leheno katenan antzakin. Hoxe aukeratuko luke. Hemen koloriak, leheno urdinak indi baldin manaiz, Vale, holako bat hartuko nuke. Eta gero, ja hemen, ben falta da ja egokitzean ere izena, eta guzti hori. Bai? Eta aurrekotan jarri zen duten bezala, zenek sortutako orkespena da, adibidez, hemen nekan testu bat. Vale, testu kopiatuko nuke, lehenauko lizentziamentu kontuana. Eta adibidez kopiatuko nuke. Eta hau, bueno, hemen ja falta da eta gero ja egokitzi izango nitzake. Eta bitarteak gogoratu gaban nahi nitzala moztutzen. Eta testu pixketa harinago gutzizkit. Eta hau ja gordetak gelditzea, Bueno, honek izen hau fundizion imondeo. Izen aldaturko nioke kopia. Eta jartzen da. Vale. Orduan hau, hoain kogoratu hemen daola. Eta aurkeztu berdetenian, holaxe da. Eta bueno, hori izango zen nik aldatzeko ibilituten baliabideak eta moduak. Oso modu azkarrian esplikatuta. Bai? Hala agur.